Bueno, arratsaldeon, hasiko gera ja. Eskerrik asko, gaur San Telmo Museora gerturatzeagatik. Baita hitzaldi hau, topaketa hau online jarraituko duzuenoi. Bueno, jakingo duzuenez, urrengo igandean ospatuko da Gipuzkoako erroten eguna, aurtengoa da bigarren edizioa, eta bueno, oso aukera ona da baliabide hauetara hurbiltzeko eta gertutik ezagutzeko. Orain Ales Rotetak, ekimen honen bultzatzaile nagusiari emango diot hitza eta berak esplikatuko dizkigu argibideak. Baina, gaur hemen baditugu lurraldeko Gipuzkoako 4 baliabideen ordezkariak eta beraiek aurkeztuko digute aurkezpen txiki bat. Pasatuko dizut. Eskerrik asko denoi, Arratsaldeon. Nire izena Ales Roteta da eta Iurrita Errota sustatzeko elkartearen kide naiz. Hasteko San Telmo Museoari eskerrak eman dizkiot, aurten ere, pasan urtean hitzaldi bat antolatu genuen hemen eta aurten mahai inguru hau antolatzeko eta ospatzeko aukera eman dezuelako, mila esker. Jarduera hau, esan bezala, Gipuzkoako erroten egunaren barnean antolatuta dago. Pasaden larun batean hasi izan Igartzako monumentu multzoan, han egintzan aurkezpena, eta ondorengo 2 astetan Gipuzkoako 28 udalerri ezberdinetan, ibai arro guztietan, eskualde guztietan, ia 40 jardunaldi antolatu eta ospatuko dira erroten inguruan, errotagintza hizpide edukita. Egitasme honen helburu nagusia errotak ezagutzera ematea da, eta errotekin zerikusia duten alderdiak ere bai. Oso, dakigun bezala oso gai aberatsa da, eta horren arira landu genitzazke historia, etnografia, ingurumena, paisaia, kultura, energia ezberdinen erabilerak. Orduan, askotan errotak pentsatzen dugu 2 errotarri besterik ez direla, baina horren inguruan eta historian zehar hemen hain aberatsa izan den teknika edo makina honek askorako ematen du, ezta. Jarduerak era guztietakoa daude. Ate irekiak, hitzaldiak, ibilaldiak, bisita gidatuak, eta ondareak ere bai. Ondareak kakao errota daude, errotarri arrobiak daude, ibai errotak daude, ordan guzti horiek ikusteko aukera izango dugu. Lehenko egunean, deitu intzian Gipuzkoako errota batetik, minutaz egon, ze ez du parte hartu, ez du parte hartzeko modurik izan. Eta ez nekin nola azaldu, kontua. Azkenean, egun hauetan erakusten ari garan errotagintza eta errota mundua Gipuzkoan zati bada. Eta ezin dugu esan, Gipuzkoa osoko irudi badenik, ez da gutxiago ere. Arrazoi ezberdinengatik batzuk ez dute parte hartu, eta beste batzuk parte hartuko dugu. Baina kontutan hartu behar da, egun hauetan ikusiko dugun errotagintza, Gipuzkoako errotagintzan zati badala. Horrelako ekimen bat Gipuzkoa mailan antolatzeko, elkarlana beharrezkoa da. Elkarlana, klabe da. Elkarteak, bolondresak, erakundeak, guztien elkarlanei gabe ezin da ezer atera. Hori oso garrantzitsua da, eta orduan hori ere balioan jarri behar da. Askotan, gehien bat elkarte eta normanakoen lanak, bolondresenak, isilik pasatzen dira. Ez dira medioetan azaltzen eta zoritxarrez eta naiz lan asko egiten den. Orduan, nik uste dut gaur oso aukera hona izango dela, normalean isilik gelditzen den horiei ahotsa emateko. Orduan, gaur zehazki 4 esperientzia ezagutuko ditugu, erroten inguruan elkartuko gara, lanbideak, kultura elkarteak, historian zaletuak garenak, eta auzo elkarteak. Orduan,
gaur esan dugun bezala 4 esperientzia ezberdin izango ditugu, bakoitzak 15 minutu izango ditu bere esperientzia azaltzeko, eta ordena herrian lehenengo izkian baitan jarri dugu, eta orduan hasiko ginateke lehenik Fanderiako errota errenteria, Margi Iturriza Galimisekoak azalpena egingo digu, gero Lasturko errotako Maitane eta Carmenek bere esperientzia kontatuko digute, gero Oñatiko errotak Tomas Igartuak bere azalpena emango digu, azalpen hau niri asko gustatzen zait konkretuki, ze askotan, eta guan konturatu naiz, errotak asko daude artxibo historikoetan. Artxibo historikoetan dago errota gintza eta horren inguruko informazio pila bat, eta zoritxarrez adituen esku zen ditugun gauza dira horiek. Eta ni gertatu zait, artxibo historiko batetara jun, edo udalera edo oinatira, eta ez dakin nondik hasi ere. Orduan, Tomasek, Oñatiko errotak oso ondo ezagutzen ditula, baino bereziki, bera daukan esperientzia artxiboetan eta artxiboetan nola bilatu aholkuak emango dizkigu gaur. Eta bukatzeko, Akezko errota, Josinazkuek, Hernandorena Kultura Elkarteko kideak esplikatuko digu pasan urtean Akezko errota martxan jartzeko egin zuten lan handia. Eta baita ere elkarlanean egin zuten. Berak esplikatuko du hobeto nola gertatu zen guzti hori. Orduan, banan-banan egioko gara, nik uste egokiena izango dela galderak bukaeran egitea. Bestela moztu ingo dugu, aldezen neurrian mesedez bakoitzak 15 minutu horiek errespetatu, eta bukaeran hemen elkartuko gara. Orduan, hasi aurretik eskerrik asko lauei, bostoi barkatu, mila esker gaur egingo zuen ekarpenagatik aldez aurretik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, arratsalde on denoi, ni Margi Iturriza naiz eta Fanderiako errotari buruz hitz egitea etorri naiz. Azpi izen bezala jarri diogu Errenteriako azken errota, ze, ni ez naiz oso iaioa, historialaria eta ez naiz, baina irakurri nun Gipuzkoan 19. mendean 600 bat errota izan ziela martxan, eta Oiartzun ibaiaren arroan beste 30 bat, eta Errenderian hau izan zela azkena martxan egotea. Ezautze, ez dakit, agian denok ezautzen duzue, baina ekarri bazpare norbaitek ezautuko ez balu, nun gauden kokatuta, ez? Ikusten duzu orain txebertan, hor puntu horretan, herrian dagoela, Fanderiako auzoa deitzen da hori, etxetarten, baina pentsatu behar dugu hori lehenengo burdinola bat izan zala. Eta oso ondo kokatuta zeon, markatu nuen ibaia, baina Oiartzun ibaia ondo-ondoan dauka, eta Pasaiako portuare oso gertu zeukan. Eta garai horietan nabigagarria zen... Ibaia nabigagarria zen eta oso ondo kokatutako leku bat zen, egurrak ere zuhaitzak eta basoak oso gertu zeuzkan, beraz burdinola batek funtzionatzeko behartzuen dena zeukan gertu. Oain ikusten dugun eraikina oso eraldatuta dago eta musealizatuta dago. Eta konpartitzen dugu lekuare bai, taberna edo jatetxe batekin. Ikusten duzu aurrealdea eta atzealdea, eta iragarki bat hor paseo batean ikusteko non dagoen. Hemen pixka gehiago luzatuko naiz, saiatuko naiz laburpen bat egiten, eta barkatuko ezue hankasartzeren bat egiten badet, ze topatu ditudan informazio guztiak, Lourdes Odriozola Oiarbide idazkietatik atatakoa dira, eta arek gauza pila bat kontatzen ditu eta saiatu naiz laburtzen. Hori 500 urte bitarte, martxan egondan gune bat izan da.
Eta lehenengo notizia daude hori 1950 inguruan eta 1625 urtera arte burdinola bezala egontzan martxan. Errenderiolako burdinola ezaguna zana. Zan burdinola nagusia, burdina erreduzitzen zen eta totxotan ateatzen zen, etzan material fina egiten. Baina, 1759 inguruan, erregea ingura fabrika bat egitea pentsatu zuten, Fernando Segarrenaren inguru horretan, eta Errenderiola olaldeko terrenotan, burdinola bezala beruntza hasi joan eta pentsatu zuten hori ondo dengo nintzatekela ingura fabrikat egitea, ze orduan ekartzen zituzten Holandatikan. Eta erabaki zuten, han bertan egitea, eta hasi zian aldaketak egiten, eta eraikinak moldatzen, ermita bat egiten, beste errota bat, txiki bat, baina 1750ean bertan bera utzi zuten ideia, istiluak egon ziren, bai errenderikoekin, bai politikoekin, eta azkenian fabrika hori juntzan Urumea ibaia, Fagoia gara, oraindik ikusten dian aurriak, fabrika horrena. Urrengo pauso nagusia izan zen hori 1769an Simon de Aragorrik, Hendaiako Irandako markesak, erosi zituen Enkantean zati bat eta beste bat dirutan, han erosi zuen antzegoen guztia eta erabaki zuen fanderia bat egitea. Fanderia bat da burdin hori hobeto aprobetxatzeko sistema bat, laminazio tren bat jarri zuten, eta orduan totxoak atea beharrian laminatan ateatzen zuten burdina. Askoz ere kalitate hobeagokoa, jende gutxiago behartzan lan egiteko, material gutxiago ere bai, eta dena abantaiak izan ziren, eta nahiko errentagarria izan omen zen. Baina gero gerratek eta hainbat istilu egon ziren eta bertan berare gehatu zen. Eta horrengo notiziak, hor daude dantzan, fetxekin hor jartzen du 1828an Irin errota izan zala, beste leku batzutan jartzen du 1853 arte oraindik burdinola bezala funtzionatu zula, baina egia da 1855en Madozen hiztegi famatu horretan aipatzen dula 8 harriko Irin errota eder bat zegoela Errenderian martxan. Pixka eta horrexeago hori 19. mendean, 1884an hor Errenderin ere beste herri askotan bezala industriak asko aurreratu zian, Manchester txiki bezala ezagutu zen garai haietan Errenderia, eta Irin fabrika bat jartzen dute, eta beste makinaria berri bat, Francis motako turbina bat, eta urak hobeto aprobetxatzeko kanala desbideratzen dute, ibaia desbideratzen dute, eta errentagarritasun handiago ateatzeko moduan. Hori ere, egontzan martxan 1952 arte dola, eta gero pentsu fabrika izatera pasatzen. Horrekarri dizuet, iragarki bat, badirudi ere Radio San Sebastianen botatzen zutela, Fanderiako pentsuak, ez merkenak, bai honenak. Eta pixka bat, nahiko ezaguna izan omen zen. Gero hori 1986an itxi zen, eta Errenderiako udalak erosi zuen, eta egontzan urte batzu, eraberritzeko, eta azkenean 2003an eraberritu, eta zentro kultural bat bezala irik izan. Baina ez zitzaion erabilera berezirik eman 2018 arte, eta orduan bai, ibaiaren etxea, ondarea eta ingurumena tratatzeko ekipamendu interpretazio gune bezala ireki da. Oain dienak dia bat argazkik pixkatzuek ikusteko, ez dautzen ez duzuenok, lau errotarri horiek hor daude, bi daude mugimenduan, baina oain jarri zaie mekanismo elektriko bat, urarekin ez da biltza. Orduan, hor ikuste dituzue botoi batzuk daudela hemen atze alde hortan, eta minutu bateko iraupena dute, eta martxan ikusten dira bi errotarri. Hemen atzen ere, agaztia oso ondo ikusten hor, kristal baten atzian daude kanjiloiak edo putzu badak deitzen diotenak, eta zean mekanismo bat, irina goiko pisura jotzeko. Hemen marrazki batean ikusten da pixka bat Irin fabrikazeneko korte bat etxearena nolakoa da. Orduan, azpiko guzti hori da erakusketa gunea erroterreiekin batera, eta goiko pisuan hor irina almazenatzen zan leku horretan, hori daukau konpartituta
jatetxearekin batera. Hor gela txiki bat dago, erabilera anitzekoa edo esposaketak edo hitzaldiak edo horrela antolatu daitezke ere bai. Eta hoixe da. Oraintxe taberna itxita dago, baina badirudi Leicester irekiko dutela berriz. Atzealdean dago, erakusketa moduan, burdinola izan zen garaiko eta irin fabrika izan zeneko elementu batzuk daude, eta multimedia bat. 10 minutuko iraupena dauka, eta pixkat kokatzen du fanderia errenderiaren historian barruan. Lehen aurrekoan ez dizuet esan, baina beste bideo txiki bat dagore bai, gehiago, 7 minututan, errotan funtzionamendua asaltzen duena, inolako hitzik gabe, baina irudiekin. Gero ere gintzan panfleto bat, pixka bat, pentsatuz, tabernara juten zan jendia bere kabuz bisitatzea juteko, gida moduan papertxo hori egin zen. Eta erakusketa horren atzealdean, daude panel interpretatetibo handi batzuk, eta hemen batez ere, hori ingurumenaren kutsu hori ikutu nahi izan da. Ibaiak izan duen garrantzia bai errota martxan jartzeko, bai burdinolak martxan jartzeko, baina batez ere gaur egun ingurumenarekin, ibaiak garbi eukitzea, ibaiek daukaten aberastasuna, basoak zer ikusia daukan uraren garbitasun horrekin, da pixkat horren inguruan dago. Taberna, hau da, lehentzegon moduan orain konponketak nahi dira, baina kuriosidade bezala, hor daukazue zereala garbitzeko gehatu zen makinaria bakarra. Panel txiki bat daukare bai, eta hori tabernan dago. Eta hemen azpi kalde honetan, kristalezko hien azpian ikusten dira kanjilo horiek nola muitzen diran. Kutsarila batzuk bezala dira, gora iotzeko. Gurekin gizuna batez ere da jendeari ezagutzera ematea, errota. Orduan, jarduera desberdina dauzkagu, 3 azalduko izkizuet, eta batipat, ekintza didaktikoak ikastetxera zabaltzea da, gure asmoa. Orduan, horretarako iten dugu programaketa bat ikasturte hasieran, eskaintzen dugu batez ere errenderi Oiartzun ingurutako, Elezo ingurutako eskoletara, eta gehien bat ume txikik etortzen zaizkigu. Eta askok eskatzen ditute programa berezi bat, aigea antxumeak eta 8 eta 7 antxumen ipuia lantzen, nahi dugu errota ikustea jun. Orduan, bizkat egokitzen gea eskakizunetara. Gu aigea makinariak urarekin nola muitzen dian da. Pixka bat antolatzen ditugu eta saiatzen gea beraiek ere gauzak manipulatzen. Gu txapa bota beharren, zerbait kontatu behar da, baina batez ere beraiek eskukin edo kanpora ateatzen, ze landaretza daukaten kanpoan ikusteko, ze garrantzia daukan ibaiak, pixkat horri buruz, ez? Ikuste duzu hor margotu genituen 8aren atzamarrak, ikusteko handikan ibilizala, eta igotzen ditugu hor pixka bat, errota honek daukan zailtasunetako bada, irina ez tala ikusten nola erortzen den aurrekaldea, atzetik ikusi behar da. Eta, eskailera bat intziguten, da pixkat atzetik ikusteko, ale desberdinen erakusketare bai, junturatzeko dena hartoa ez tala, eta, jokuak egite ditugu pixka bat hor sartzeko, ez? Beste jardueretako bada, bisita gidatuak edo norbere kasa juteko bisitak. Lehen esplikatu dutan ari, lehen irikita daukitzen genuen astebururo, larunbata eta igandetan, baina oso jende gutxi etortzen zen. Eta orduan erabaki genuen, hileko 2. asteburura zentratzea, eta irikita dauten da, goizeko 10:00 ordu 2 arte. Orduan, batzuk etortzeia bere kabuz, eta beste batzuk bisita gidatu bat eskatzen dute, talde handi bat balin bada, edo nahiago izaten dugu horretik abisatzea. Beste ekintza bat izaten da, hori, hilean behin egiten dugun bisita bereziren bat. Batzutan, errotan bertan izaten da, eta beste batzutan kanpora izan geha. Adibide batzuk ekarri dizkizuet, joan dan urteko irailean, adibidez, Jurritara egin genuen bisita bat, aprobetxatuz mugikortasun astea zela, eta orduan bizikletaz abiatu genituen etorri ziren guztiak, Jurrita bisitatzea eta buelta. Gero, pista jolas bat, antolatu izan dugu, edo bestela kabikutxak egin, eta gero junginan, playa hondira bizkate gaztiak ezagutzera eskulanak, antxe bertan gurasoekin, bizka bat gauza desberdinak saiatzen gehan antolatzen, hilabetero. Nola antolatzen gehan? Errota honen jabea, edo arduraduna, errendirako udala da esan bezala,
eta ingurumen saila, konkretuki. Orduan, ingurumen sailarekin harremanetan gaude, harreman estua, eta egutegi bat aurkezten dugu, urte hasieran, gero gauza batzuk aldatzen dira edo ez, aurkezten ditugu, guk ditugun folletoak eta iragarkiak, beraiek bere webean nolabait adierazteko, eta gure enpresa, gugea ingurumen ekintzetako enpresa txiki bat, Galemis SL ditzen dana, eta telefono bidez eta korreo bidez iragartzen ditugu gauzak. Daukagu oso harreman estua Oarsoaldea turismoarekin eta Errenteriako turismo bulegoarekin. Orduan beraiekin harreman egiten dugu, beraiek ere bere telefona uzten dute, hor ikusten zuen dugun aurteneako dugun kartela, maiatzak 10 bisitak aurkeztu dira hor, eta informazio ematea eta nundan, eta hoize da pixka bat egiten duguna. Eta nire aldetik, momentuz ez daukate zer gehiago kontatzeko, ez dakit. Ondo ez? 15 minutu baino gutxixo. Zue. Hola. Bueno, gu biok lasturti gatoz, Carmen eta Maitane bio lasturtarrak, eta, Alex Rotetakin eta harremanarei asko Gipuzkoako errota egunak eta antolatzeko hortan, zagu baditu goiturak, errotekin, talo egunak eta antolatzen, eta pixkat harremanari horra zigendun, iaz egitarauakin batera egin gendun, eta urte, pixkat aurreratu dugu. Baina, harreman hori jarraituaz ezagutu eta guztionen berri ere izan dugu. Eta gu gaur pixkat Carmenetan ere helburua, lasturen errotak ditugu, gure nortasun ere badia, pia maite ditugu eta lanean ibiltzen gera, baina gure gaurko helburua baita pixkat izango da, auzoan daukagun elkartea, auzoan daukagun antolatzeko era eta elkarlan hori pixkat azaltzea zuei. Hasiko gera gure auzo elkartearen sorreratikan, eta argazkitxo batzukin oso pixka rustiko, eskaneatu eta jarri ditugu hor, baina pixkaneko gendukena da saldu gure antolaketa hori eta lastur maite dugun hortan egite ditugun ekintza eta gure antolaketaren berri eman. Orduan, hasiera pixka Carmenek emango du, bera hasierako Izarraiz Bizirik elkartea sortu gendunetako sortzailetako bat bada, dinamizatzaileare bera izan zen, beste askoren artean, eta pixka eta hasiera horrekin eta argazkin bitartez, gure hitzaldia moldatuko dugu. Oain dela sortu gendun Izarraiz Bizirik, eta sortu gendun ikusten gendun, matrimonio parejak asko gaztea ginen, bizitzen, zaharrak ere bai, eta ume asko genuzkan. Orduan, ikusi gendun, behar genduna asoziazio bat, elkarte bat, dinamizatzeko auzoa. Eta orduan, dinamizazio nahi gendun egin soziala eta ekonomiko ere bai. Orduan, horren debemenekin, debemendan mendiko nekazaritzako gure zonaldean, debaldean, debemen, eta horiekin jarri ginen alkarrekin, aprobetxatzeko baita ere, Europatikan zetorren laguntzak,
Eta orduan jasotzeko, eta beraiek izan ziren, nola esaten da, la parte juridika. Eta gu ginen la parte humana, bizirik, eta beraiek ziren la parte juridika. Orduan, hasi ginen nola planteatzen, alkartu ginen, auzoa, ia, baserriak ez dakizen bat gaude lasturren, 25, esatu ez dakagu gauzak, baina gutxi gura bera. 25 baserri gutxagera, 35, hanbestek ez? Bai. Bueno, 35, beha da lasturkoa, ni Tolosakoa, baina lasturtarra sentitzen naiz. Eta orduan, 25 baserri gutxi gura bera elkartu ginen, eta egin gendun elkartea. Ikusi gendun ze prioridade genuzkan, eta orduan lehenengo zan umiak, genuzkan ume asko, eta orduan gendun ludoteka bat. Eta eskola zarrak zuden, eta orduan ludoteka egin gendun beko partean, eta goian soziedadea, helduentzako soziedad gastronomika eta normala. Eta beste gauza importantea zen, zaharrentzako eliza, eta eliza ere bai konpondu zen, eta zaharrak oso pozik geratu ziren, eta guk gure ludotekakin oso ondo. Eta gero oso gauza berezia genuzkan zen errotak. Eta errotak, badaude argazki batzuk, Bueno. Bat hau da gure auzoko gunea, 1915 urteko argazkia da gutxi gora bera, eta, Carmenek esan duen bezala, hor ikusten dira gure gune hortan, gure bailara oso zabala da, eta gune hortan ikusten dira lehenola 7 etxe bizitzak hortzian, errotak ere hortxe ditugu, eta, gerora gainbera bat izan zuen, orduan Carmenek aipatzen dunez, baserrietan jende gaztea eta egonkortu eta aurrera jarraitzeko gogoa zegoen, baina gune honek izan zuen gainbera bat. Orduan, oin dela, Izarraiz bizirik sortu zenean, izan pixkat horre indartu, eta gure zerbitzuak ere hobetu, bizitza hobetu, eta ekonomikoki ere aukera berriak sortzea. Orduan, hortik azten gera, nik hau ezagutu ez, baina beti entzun izan deguna etxean, Lasturko inguru hori, bi zapatero ere omentzian, pelukeroa, besteak, bizia beti egon izan da hor, eta jarraituko dugu, eta pixkat hau da irudikatzeko 1986 urteko argazki bat. Gure Lasturko plazan horri ikusten da ez pixkat aldaketa hori, gero erakotzeko dizu aurrerago, oraingo argazkia. Baina pixkat hor garai hortan ez, hasi zen, pixkat aurrerago elkarte hori sortzen. Nik gogoratzen naiz, auzoa, auzoa oso bizi zion, festan inguru hortan eta hori bizitza asko zegoen, baina bestela auzoa beraz plazak eta dena zegoen ondatuta. Eta hemen ikusten da argazkia, hori zan errotak, zuden errotak, eta hori baino lehen nik ezagutu nuen sazilaz beteta. Horren hasi ginenean sazila garbitzen, ja hor ikusten da zeo zer. Baina ikusten duzue, erabat, hor da turista bat, gu nekazal turismo ingen duen, la parte ekonomika, baita ere jarri gendun turismo aldetikan lana. Zeren baserri gehienetan bazuden behiak, ardiak, bere funtzionamento normala. Baina presentatu genuenean Izarraiz bizirik izan gendun, turismo aldetikan joko dugu, baita ere beste irtera bat, o beste komplemento bat. Orduan batzuk agroturismo, beste batzuk beste gauza, saldiak, eta gauza asko egin zian. Mendi bizikletakin, eta bestelako saiak ere batzuk ere berriak sortu zian. Hori da. Eta bai, hori, Carmenek aipatzen zuen. Hoxien, ia gure de los primeros turistas. Hor, errota konpondu gabe. Eta, hori da, betiko festak edo nortasun, festak edo betiko igandeko mesaioz gainera, proiektu berriak eta aurrera eramaten hasi ziren auzoan. Hau da, garai hartako, gure auzotarron argazkia, eta hau edia txikiak, hauen semeak, garai hortan zegoen izpilua Lasturkoa. Eta orduan, aipatu dienak, hasierako lanak eliza konpontzea, eskolako eraikin hori berritu egintzen, soziedade bat jartzen, ludoteka bat sortu zen, eta helburua beti izan dira guraso, ume eta auzotarrak elkartzea eta harremanak sendotza eta proiektu edo amets berriei aurre egitea. Eta errotak ere orduan konpondu eta martxan jarri ziren. Jose Luis gaur ezin izan du etorri, bera da erroten jabea, mantentzen jarraitzen duna, lanean jarraitzen duna, eta nik adibidez aterpetxeakin, bestelako talotailerrak, bisitak erakusten eta egiten ditugu, baina egunerokoan mantentzen ditunak eta martxan ditugun errotoia zentzen ditunak Jose Luis da, eta hortxe daude, gure altxor hori, baina oraindik ere bizirik eta handian bezalaxe. Ikusi gendun, aktibidaden aparte, lortu gendun,
harremanak oso politxa bizilagunen artean. Eta gaur egun, oraindik mantentzen dira. Bai. Badaude bere goraberak, baina mantentzen dira eta izan zen izarrepsien esker. Alkartzen ginen urte osoa gauza pileiteko, baita ere frontoiak ingendun. Bueno, eta komentatu behar dugu, auzolan asko ingendun. Frontoiako adibidez ez, baino umeentzako ludoteka, sozia ere bai, ez dakit, Eliza konpontzeko ere bai, Eliza konpontzea ere bai. errotak ere bai, gauza guztiak, handaude gauza guztiak, hasieran ez, egin gendun auzolanakin, eta klaro, gero dirua, Europatikan etortzen zen dirua, tekniko langilek ere bai. Gu izan ginen... Adibidez, hemen ez dugu jarri ez, baina garai hartan ere basan ez, ETB ikusi nahi hori. Osoan ez gendukan. Osoko txal bat hartu eta herri Zumarra gara, Azpeitira, Rifak saldu eta harni biltze ginen, ez? Ni horren txikitxoan eukaman. Kriston zezenaki, Kriston zezenakin batera bestera, auzo alkarrekin, ez? Eta, harreman horiek sendotzean beti giroa mantendu izan da eta proiektuei heldu izan zaie eta ilusioa eta amets berriak sortu izan dira, ez? Frontoiare egia da, bilera batean behin zer egingo dugu urrengo, eta batek esan zuen, frontoia lasturren, ametsa zirudien, baina frontoia daukagu lasturren. Eta edozein festa antolatzeko ez guretzako babes handia da baita. Eta bestelako jendeare erakartzeko. Guk argi daukagu ez betetzen dugu gu lastur baitea gera eta mantendu nahi dugu denen artean, baina baita nahi duguna da inguruko jendeare bertaratzea, zeba gauzak ezagutzen dianean, ez maitatzen dira eta respetatzen dira eta laguntzen da horrei eusten, ez? Orduan beti helburuak horiek izan dira. Feriak ekologikak ere baiten gendun, argazki gutxi gara. Bai, pasatuko dugu, Eta eguna ere, 21 urte ustet izango diala, ez? Errotak ere lasturko nortasun dira, zezena bezalaxe, eta ikusi izan hori erakutzi behartzela, eta oso ekitaldi politia egiten da, urtero, guretzako osotarrontzako erromeri bat izaten da. Inbitatuta zaudete denok, Taloak egiten dugu, lasturko eran, erromeria jartzen dugu. Ez, talo eguna noiz egin dugu. Aurten maiatzaren zapirilan egin genuen aurten. Zugan zinan, alez? Eta bizilagunak alkartzen geha, denok talo egiten, gero jendea totzen da, talo jaten dugu izean, baita ere romeria, askotan egin izan dugu hori txaldiak. Bai. Egoten zen ere bai, gogatzen zea gizon hori altu bat fuerte. Dorronsoro, Antxon, Agresondo. Etortzen zen baita ere itxaldia matea. Bueno, errotan munduan oso aktibidade politiak izan dira. Eta gero Maitane da artista bat, eta beha egiten du eskolako, eskolako umeekin, kriston tailer pila, beraiek egiten dute talo, txorizoa sartu hor, eta, bueno, lehen ikusten dute errota, gero talo egiten dute, eta orduan oso biziri da. Osa, egiten duguna da, saiatzen dugu, eta nik uste lotzen dugu gauza bizirik. Nada de foto, osa, bizirik. Lotzen dugu. Mendimartxare hasi dira gazteagoak orain 7 urte antolatzen, eta jende pila erakartzen da osora, horri bizia ematen dio, eta gure nortasun horrire, artasun puntua ez, beti ematen dio, laguntzen dio. Eta hau da, orain gaur egongo lasturren argazkitxo bat, orain ez etxeak zirena, badaukagu aterpetxea, ez landetxeak aldatu da, baina esentzi hori mantentzen zaio osoari. Bueno, eta hasi naiz lehenok feriak ekologikak, eta goatzen naiz feria ekologikakin batea txondorra egin gendun ere bai. Eta lehengoko sarrak, klaro, ezagutzen zuten txondorra, lagundu ziguten, eta txondorra bere etxetxoa, ez tekin nola ditzen dan, dena kompleto, oso politiak izan zen hori bai. Eta bueno, denok ezagutu gendu, ni inoiz ez dut ikusi hola txondorra bat egiten, eta ni bezala jende asko gehiago. Eta asko galduen zen, orduan izan, hausuan egiten zian gauza hori, zeba... Eta oso beste gauza oso kuriosa zen baita ere, arpana, ez dakit arpana ezagutzen duzue. Arpana da, arbolak, arbolak moztea, tablak, ataiatzea, arbolatikan, baino lehengoko erara eskuz. Zan pasada bat, eta hor, sarrak denak inplikauzien, erakutsi zuten gazteari, nola egiten zan, eta deno artean, hango ferian, feria ekologika egin duen arpana. Hori da. Eta zan, sarrak, badaude, mira. Hau edia lasturko eta gaur egunean, Alexek ere hor sarreran ikusi dugu. Oso politxadia. Bai. Eta hemen baipatze genduna, Jose Luisek irina saltzen du, baserritarrek ekartzen dute hartoa, martxan daude, zaintzen ditu, eta gu saiatzen geha baita eskolekin eta bestelako bisitekin ere bai, errota hauek eta erakusten, talota jarrak eginez, aktivitate hori eta pixkatu umeak ere sentitzeko eta izateko, baina altxorra hauek mantentzen.
talo eguna, auzotar guztiok elkartu eta taloak egiten ditugu, eta, garai batean, Baina dela 25 urte, eta oraingoak ez dakit, dakagu argazkia, baina ez dugu prestatu Dena asko ez dugu ekarri. Pues lo que hemos podido. Baina, hoi dia, sarrak, argazki Zaben sarrak. auzoko amama honek erakutsi zigun, beti urotzakin bestea, bakoitza bere, eta xuxen danak Dakagu ere bai, esaten dute beti Lasturko erara. Bai, Beste tokian ez dute egiten berdin, ez dakigu sapia ipintzen dugu, eta gero sapiakin ezua, eta bere, gure... gurera da, bai, izarraiz bueltako era uste dela, ez? Bai. Eta hemen ari didez, aldizkariko, ez, Diario Baskoko reportajetxo bat, ludoteka berritu gendunean, aterpetxe bezala hor saiatu zen pixkat aguraingo eskolakin eta ibili ginen harremanetan, haiek ona etorri zian lotara, gu aruntza joan ginen, nik hor adibidez 12-13 urte nituen, eta niretzako izan zen udako 15 aldi haiek, udaleku honenak izan zian, ez, helako harremanak egin dituen, gazte hauek ere gerora baserrietan egon zian, oraindik ere batzu bisitan etortzen dira, ez, orduan, polita izan zen. Eta, kuriosoak kasu hontan... Hori da, beko parte hori da ludoteka eta goikoa soziedadea. Bai. Eta, ni hemen horre lehenengo udaleko haiek izango zian akaso, eta orain Lasturren aterpetxe bat badago, eraikina udalana da, baina nahia eta aterpetxea izatea auzotarren artean erabakitakoa izan da, ni berez laborategiko teknikari ikasi nuen eta hanen bilen, baina auzoko proiektuei esker eta egondan auzolan horren esker, aukera izan detez, maite deten txoko hortan lanean jarraitzeko eta bizimodu ateratzeko, ez? Orduan, ze importantea da, egin dian proiektu eta guztiak. Eta ni bezala, nik nire lankidea dauzka, taldea daukagu, eta hor ekintzakin ibili gera eta talde polita daukagu, Aitxolako Leire, aukera izan detor, maite dugun txoko hortan jarraitzeko, ez? Argi dago, ez, proiektu hauetan... Hori da, pana. Baina, klaro, hemen daude ameketako egiten. Ameketako egiten? Baina, lana da, zoragarri, ez dakit ikusi duzu hemen, baina... Eta hori, arpanekin eta auzoko gazte heldu denak elkartu eta elkarlan hori eginaz. Hau Marino Plaza auzotarra baita, eta Debako Arte Eskolako maisua, ez dakoago gure artea, baina oso tailer politiak eta antolatzen zituen, bisitentzako eta guretzako txikia ginela ludotekan eta bar, eta beti mugimendu hori bazegon, harremana sendotzeko helburuakin. Hau azoka ekologikoa egintzaneko batean, errekan erropak eta garbitu eta tinteak, eta... Ez da bakarri erropa garbitu, gero harina egin, kardatu, koltsoia egin, hori da. Zer? Zer, hola? Barkau. Han Maritere dago arropa garbitzen lehengo erara, errekan, eta egiten gendun ere bai, nola esaten da, artillaren prozesu osoa nola produzi... Jesús? Nola... Bai lantzen dan, ez da? Artilla nola lantzen dan, ez? Artilla nola lantzen da, prozesu osoa, bai tinte naturalak, koltsoiak ere bai, beste batzuk koltsoia bat egiten, lehengoko artillesko koltsoia, gauza asko rekuperatu dugu. Bai, gaztainerreak tokatzen badin bazan elkartu eta festa ospatzeko aukera. Hau festak beti danik antolatu izan diana gure plazatxo hontan. Dago sarra, Hor sarra ikusten da, baina hor gabiltza txikiok eta gurasoekin denak festan. Eta hau da pixka gaur egongo, orain dela 20-25 urteko argazki bat izango da. Gaur egungo. Gabon eskeare antolatzen joan ginen pixkat baserrietara iritsi eta gutxiago jaisten zian horiek ere denak auzoa ezagutzeko aukera hori izateko, harreman hori mantentzeko, eta orain urtero juten gera eta beste festa egun badego auzoan, Gabon eskea, etxe guztietan zai egoten dira gainean, noiz zatozte edo noiz izango zerate, hau festetako lehenoko argazki bat baita, saldi da guztia, dotore preparatzen ginen lan asko egiten da. Eta hori, festak eta ezten diren baita, udalek eta diru bat ematen digute, baina festak ere antolatzerakoan han bertan lantzen, eta askotan festa egun horiek bai importanteak, baina festak prestatzen ere primeran pasatzen dugu. Hau ekarriko dugu, hau egingo dugu, ez... Eta hau da txikitako... Ume hoi denak txikia Ume hau edenak orain... Oain die gurasoak eta umea dazkate. Lasturren etorkizunak. Baserrian jarraitzeko autua indute askok, eta orain beren txikiekin berriz ere indar berritze badator, beste garai badatorkigu hor. Orduan orain gazte jende hau ari dia bultzada ematen. Hau da, adibidez, aurtengo Lasturko festetako argazki bat, eta umeen egunean elkartu ginean guraso eta ume pila.
hau gabonezkekoa, aurtengo argazki bat ere bai, bako harria ederra eta etorkizuna ikusten da hor. Ja, zaharrak ez gaude hor. Amen. Amen, bai, emakumeen eguna, bai. Santa Lucia eguna ere emakume guztio gazte eta heldu eta mona denok elkartzen gera. San Juanak ere ospatzen ditugu plazan. Hau da, lehenoko argazkia plaza ikusi edo orain San Nikolasak bertako festanola ospatzen ditugun beste itxura badauka, baina hor jarraitzen dute indarrakin eta aurreskuare da, berreskuratu zen gauza bada eta orain denok isilik hor parte hartzen duguna, polita izaten da. Eta, bueno, hau ba... Bere semea. Semean, argazkia jarri dut hor pixkat, ez, ba, nortasun hori, ez, ba, oraindik ere tradizioak eta ohiturak eta mantentzen dena osoa da, gure hitza, gure euskera, gure historiak eta hor daude, baina saiatzen gera etorkizunari ere bai begiratzen eta argi dago bizimodua lehenoko eta oraingoa ez dela berdina, inorena, baina aurrera egin nahi dugu, eta betiko ez, auzotarron helburua da, gu gozatu izan dugun hori urrungok ere bintzat ezagutu eta gozatzeko aukera hori izan dezatela, eta gure auzoan ditugun altxor horiek, errotak diela, plaza dela, ohitura horiek mantendu eta erakustaraztea. Eta gur, rebindikatzen dugu ere bai, errestasuna eman gazteari etxeak iteko, beraiek bizitzeko. Zaharrak ezin dugu mantendu bakarrik baserriak. Lan kristona dago, beti daude sasillak, beti daude kardoa, beti lanean gaude pixkatxukun eukitziko terrenoa. Zen ardia jaten dute, baina ardia eta gero pasa berdezegazu, desbrozadorakin. Tarun, grau, gazteak problema dago baserrietan, baserriak zaharrak bizitzen, bueno, zaharrak, bai, zaharra naiz, bizitzen gara. Eta orduan, gero gaztea behar du nahi badute geratu eta suerte handia dakagu Lasturren, ia etxe gehienetan badago pareja bat, osea seme alaba edo bere parejakin eta bere umeekin, ez? Eta ez bakarri bat, nahi dute igual 2 o 3 geratu baserri baten. Orduan, komeni da errestasuna matea gazteari bere etxe propio itxa. Ez dugu nahi txaletak, ez Lasturren eta ez bizitza rurala, baina bizitza rurala mantentzeko behar dugu jende gaztea geratzea. Eta hortarako behar dute bere etxetxoak, denok baserri barruan ezin dia bizi. Bai, mutxa pelea gero zukaldetan. Orduan, bakoitza bere txoko eta hortarako instituzioak ulertu behar dute. Errestasuna eman behar dute, etxeak iteko. Hoiza gure rebindikazioa ere bai. Hori bai. Bai, eta gero hori Makarmenek ere asko eta nik ere esaterpetxeakin eta bat aldekin eta gabiltzanean ez, helburua hori lehen esan duguna, ez ezagutaraztea eta ezagutzea, eta nik oin seme txikiagoa ditu dara ere bai, ezagutzea, ez, eta ezagutzen dugunean denok gehiago maitatzen ditugu gauzak edo konturatzen gera garrantziaz, eta behintzat aukera hori izatea eta holan jarraitzea. Eta gure auzoak ez, elkarlanean bizirik mantendu badauka itxura gainera, aurrera jarraituko degula, eta hori, orain artekoak eta hemendik aurrerakoak izango dira. Ezta? Beste luzea motza? Eta ki ordu ez dugu. Bueno, arratsaldeon, Tomas Egertua naiz, Oñatierra, eta Artisa Kultur Taldeko kidea. Ez dagote aurretik ondi zen erraztasunala euskaraz itxeko, eta irakurri ingotik hemen apuntu bat ekarri dutena, ez nahazketako. Oñatiko errotak nabil ikerketan, historia aldetik eta bestela bai, mekanikak eta bere tramankulok eta bere gauzak. Igaz alezekin jardunean honetan esotu nuen, eta behar jakinean ikerketan artxibutan ordua sartzen ebilela, itzaldi honetan gai hau, konbidatu nuztan eta gai hau jarri nuztan pintimat errotak eta artxibo historikotan abertze erkutelokie eta erakutzi nundik
ateratzen duten informazio historikoa. Irudia, izenburuakin ez da eskontzen, ez da? Beti saldu itxan zugu Euskaldunon artean, akordio bat egiten zenean, bostekoakin bukatzen zela. Eta kitxo. Ziur dute horrekin. Zorionez, ezen horra maitzen. Eskriboaren gona, edo notaizon gona joaten zian, eta doztakoa, zehetasun gehiagokin ego gutxiagokin biltzen zituen. Eta testigo horrean, noski. Ondoria da, gaur arte dokumento asko iritsi direla, mota guztietako. Mando baten aurrokariona, salmenta batena, testamentu komplexu baten banaketa, edo ordenketa gutun bat. Zorionez, ondo ordenatu dago eta gora nahiko honian gordetzen dira asko. Aurkezpenerako irudi egokioa agian hau izango zen, berba da. Hau izango zen. Artxibo asko daude, batzuk publikoak eta beste batzuk pribatuak, ondiagoak edo txikiagoak. Egia da, gero eta eskugarriagoak direla. Artxibo bertara joan da edo online sarean. Ikusi egingo dugu informazioa lortzeko ze bide dauzen. Errota baten historia berraikiri nahi badugu, artxibotan eta bertan gordetzen diren dokumentu bidez, nondik edo nora jo. Kontatuko egin bitena, Oñatiko erroten inguruko ikerketan nire esperientzian oinarritzen da. Zentzu dira artxibo interesgarrienak? Zer aurkite dezakogu artxibo bakoitzan? Artxibo garrantzitsuak hau dira. Ura, Uragentzia, Gipuzkoako aldizkari ofiziala Urratala, Udal artxiboak, Gipuzkoako probintziako artxibo historikoa, eta gero duku kliken dauzen bi atal, badator eta erregistro sakramentalak. Goazen lehenengo ikustera. Ura, Uragentzia da. Ez da dokumentuen artxiboa, baina ur konzesio guztien erregistroa jasoten du. Edozein errotako oinarrizkoa. Konzesioen egoera ikusteko aukera ematen du. Euskadiko ibaiaren iragorkartasun plana bere menpe dago. Helburua zabalagoa da, baina arrain mota batzueri errekan gora igotzeko aukera ematea da helburu nagusi bat. Eta honi lotuta presak eraisteko plana da. Hori gutxi baliz, Gipuzkoako aldundiak Merlin proiektu gidatzen du asmo handioagoekin artean. Erreka nagusitean presa batzuk libratuko dira, baina gutxienak. Informazio gehiago lortzeko, Gipuzkoa Foru Aldundiko obra hidroletako departamentoan jaso leike internet bidez. Goazen bigarrenakin, Gipuzkoa aldizkari ofiziala Urratala. Aprobetxamentu hidraulikoen erroten eta zentral hidraulikoten eskaera eta konzesioen akordioak jasoten ditu. 1875 errege dekretun bidez udaletatik Foru Aldundietara kontrola pasatu zen. Eta errota zarrenetan aldaketarik egin ezean, prozesu hori gabe onartu edo homologatu egin ziren aurreko errotak. Eta ez du informazioa handirik topatuko edo ez errez kaso nahitean, baina errota berrietan bai. 1889 eta 1922 bitarteko boletinak digitalizatuta daude eta sarean eskugarri daude irakurtzeko edo deskargatzeko. Beste urtetakoak, aurrekoak edo ondorekoak, hemen Donostin Koldo Mitxelenan liburtegian daude eusen, hona obretan hola dauzen, eta obrak azten direnean, Oñatiko artxibora probintziala eramango dira. Eta teorikoki bertan konsultatu ahal izango dira. Hurrengoa, udal artxiboak. Bertan gordetzen dira, akta liburuak, udaleko edo konsejuko akordioa biltzen dituenak, informazio oso laburtuta dago, baina interesgarria aurki dezakezu.
1875 urtia baino lehenagoko konzesioi eta erroten obrei buruzko akordiak biltzen ditu. Beste gauza bat gordetzen dutena industria registroko liburua dira. Industria jardueraren eta gehiagorena, dendak, lantegi, errotak, indarretziak, urteko errolda dira. Helburua zerga biltzeia zen. 1880ean kontroletan hasi ziren, eta bertan arduradun ageri da. Errota kasuan batzutan jabea, beste batzuk errotaria. Zenbat harri zituzten, eta zenbat hilabetez lan egitean eben. Espediente guztia topatu leke udal artxibotan, udal administrazioarekin zerikusia dutenak, eta noski errotei eta aktei lotutakoak. Espediente horik izenburuak eta sinadurak, kodeak, badatorren konsulta daiteke gero ikustetukun bezala. Orain, udal artxiboak eta aldundiko boletnak ze jasuten dituen ikusita, errota baten lehen informazioa jasoteko, ezin dugu astu Antion Agirre Zorondo jaunaren lan bikaina Tratado de Molinologia. Bertan, errotarien testigantzatik aparte, gaur egun biltzeia ezinezkoa direnak, Gipuzkoako errota bakoitzetik aldundiko boletina da. Eta boletina eta udaletxeko industria registroko aipamenak biltzen ditu. Eta errota baten informazioa osatu nahi badugu, horrek erraztu ditugu artxibo bien lehenengo bilaketa egitea, zergatik aipamenerakin batera, dokumentuaren sinadurak edo artxiboak klabeak jasoten ditu. Hemen, gure lagun Alesen, Jurrita Errotaren buruzko bildutako informazioa ikusi dezakegu. Eta azpian, orrialde horretan, aipatzen diren dokumentuen sinadurak eta informazioa nun bilatu dezakegu. Hurrengoa, Gipuzkoa Probintzialako Artxibo Historikoa. Bertan gordetzen dira, komentatu ditugun eskribo edo notarioek bildutako akordioen agiri edo protokolo guztiak. Bi egoitza daude, eta bakoitzak ondoko notari distritoko agiriak gordetzen ditu. Oñatin, Donosti, Bergara eta Espeitiko distritokoak. Tolosan, Tolosako distritokoa. Zer aurkide dezakegu artxibo honetan? Alokairu kontrato asko. Kontuan hartu bida, bataz beste 4 urtetik behin egiten zirela eta luzienak 9 urtetarako. Eta horietan, zetasun honek aurkitu dezakegu. Jabeak, maizterrak edo errotarriak, errotaren eta bere zatien deskribapena, errentan, Zemadukado, Garia, Irin, Arto, Gabonetak zemak apoi bieldu bizian, alokairuen epeak, noiz egiten ziren alokairuak, alde bien bete beharrak, familien datuak, eta salmenta kontratuak, bai errotenak eta bai errotarrienak, testamentu eta herentziak, obren bete beharrak, eskonta kontratuak, mailegu eta kreditu eta hipotekak dokumentuak. Artxibo egunean, interneten, bertan azaltzen du agiriak nola aurkitu. Baina, irubide, hemen Pinoa Zabalketako, irubide edo mailatik aurkitu dezakegu dokumentu baten sinadura edo kodeak. Datu bazen konsulta batekin, eta eskanetuta badago irakurri eta deskargatu egin gekie, baina zoritzarrez dokumentu gutxi, 10 bakarrik, baina artean asko zergatik, dokumento pila bat gordetzen dira. Bigarren aukera da, aurkibideak aztertu eta hemen porcentaia asko igotzen du, ze aurkibide gehienak eskanetuta daudolako. Bi hauek online konsulta egin litezke etxetik eta gero kodearen artxiboan, artxibora dokumentuaren kopia bat eskatu eta bialdu iten daue. Oso merke dira, txate 10 zentimo zemako horretan du bakotzeko. Eta azkenek, aurkibidean ez egonez gero, artxiboan tomo oso hartu eta pazientziaz agirik banan begiratu. Jakitiko zemate dokumentu dauzen gutxi gora bera, protokolatako volumenak zutik eta hilaran jarri ja, 1,3 kilometro estanterio apal
betetzen dituzte. Hemen, konparaketa bat ditiko, alderdi lorategitik hasitea, Antigoko tunelean jo, gutxi gora bera. Eta Tolosakoak gordetzen direnakin, Ondarreta bukatu arte, horrek denak hilaran, badau papelak horre irakurteko. Dokumentu zaharrak dira, eta aurki dezakegu zaharrenak letra edo grafia zaharrarekin idatzieko dokumentua, baina kasu honetan letra nahiko garbia, beste batzu letra txarra eta narrazarekin, eta beste batzu letra, nahiko narekin. Bihar, artxibo bertan antolatuta dago bizita gidatu bat, eta aukera egongo da errota inguruko dokumentu aipagarri batzuk ikusteko. Konbidatu da zuen, lekua badago ez? Artxibo honetan aurkitu dutun informazio gehienanik. Oñatirra izan da eta oñatin onda, kristo txolioako etxetik 5 minutura eukitia. Aprobetxatu egiten dute artxibo langilei eskarrak emateko eskaintzen duen zerbitzu jarrera eta errestazionatik. Oso ona benetan. Hemen batzuk esperientzia dakoetenak artxibo hartan biltzen diezenak eta uste dute konfirmoen goala hitzonek. Goazen aurrera. Beste iturri garrantzitu bat DokuClick da. Interneteko atari bada. Bidatu batzen nagusian dietara, sarbidea ematen du. Atal nagusiak bi dira, badator eta registro sakramentelak. Badator artxibo komunitate ugarien dokumentazio historioak konsultatzeko ataria da, internetez bidez. Kudeatzen duen erakundea Euskadiko artxibo historikoa da, eta bere egoitza Bilbon dago. Baina kudeatzen dituen fondoak segurunez bertan ez dira egongo. Konsulta dezakegun informazioa, hau da, udal artxibokoenak, lehen zeuzor ikusi dugu, udaleko dokumentu erreferentzia, hau da, erreferentzia egiten dieten datu base asko, deskargatu o kopizaten egiten dira badatorren. Eta hori esker jakin dezakegu zein dokumento edo espediente aurki dezakegun udaletan. Geroan eskatzeko. Bigarrena da, etxe edo familia historikoenak. Familias mayores da horrek. Garrantzituko dira, kontuan hartuta errota jantzuen inbertsioak izan zirelako aurreko mendeetan. Jatorrizko dokumentuak konsultatzea oso zaila dira zergatik. Behin eskaneatuta, honek jatorrizko familietara itzultzen dira dokumento originalak. Baina zorionez, agiri atzko eskaneatuta daude eta sarean ikusi dezakegu. Eta beste batzuna, ere, aldundikoenak, konbentukoenak, fundaziokoenak, eta gero, hemendik kanpo dauzenak, artxibo orokora, Real Cancillería de Valladolid, Archivo General de Simancas, Archivo Histórico Nacional, eta Sevillakua, eta pila bat. Esan beharra dago, nahiz eta errota izen gure helburu garrantzituena, errota inguruko baserrien dokumentuak ikertzea oso importantia dela. Errota askoen jatorria baserriak edo jauregiak izan ziren. Hauek leku honenetan eraikitzen ziren, baina euren erroka arrotan eraiki behar zituzten derrigorrez. Hasieran, etxaula txiki baten, eta izen propio barik. Baina errotak hasieran ez ziren dokumentotan izenburutan agertzen, baina baserrikotan bai. Atzenakin, erregistro sakramentalak Euskadiko parrokia guztietako bataio, eskontza eta eriotzen erregistroa da. Jatorriz, Elizakoa dira, baina Eusko Jaurlaritzarekin egindako tratu baten bidez, eta finantziatuta, haien erregistroak datu base honetara pasa ziren eta sarean konsulta daiteke. Dokumentuan aipatzen diren personek izenak eta abizenak osatzeko balio dute, eta lagundu egiten du personen datuak modu ordenatutan biltzeko. Hala, personen arteko familien lotura biztaratzeko balio du, eta dokumentuetan agertzen ez diren hutsuneak edo loturak osatzeko. Adibidez, alokairu baten ondoan, hurrengo alokairu dokumentuetan beste abizen ezberdina agertu leike, baina persona hori suia edo biloba izan daiteke. Eta naiz eta abizen desberdina izan, familia berdineko esatea. Hemen ditugu benetako kasu bat. Errota baten eskritura desberdinetatik hartutako errotarien zerrenda.
Dirudinez ez dago harreman handirik haien artean, ez? Hor da, agertzen da, Kerejazu, Iñurrutegi, Agirre, Zangitu, Jauregi eta Abilear, 6 abizen. Azken hirurak argi dago familia batekoa direla. Aitarengatik zemetera pasauzi ziren eta kasu honetan itxuraz egonaldi luzena 3 belaunaldikoa da bakarrik. Baina ezkontza eta bataioen sakramentaltik atara dizakegun datuekin osatuz eta gero, emaitza hau da. Haien arteko loturak agertzen dira. Alaba bat geratu leki errotan, eta zenara agertzen da errotari edo Javi Berria Betxelatxe. Kasu honetan, familia ez ditu errotan 3 belaunaldi egon, 10 baizik. 230 urte baino gehiago jarritzen dituzte errotan. Naiz eta beste errota askotan bezala ez iso gaur egun. Ikusi duzua iturri askotetik eta agiri asko lortu leikela errota baten buruz. Historian garrantzitsuak izan zirelako. Kontuan hartu behar ditu 19. mende bukare arte lurrunezko makinak elektrizade eta industri modernoak finkatean hasi arte, errotak inbertsioa edo negozioak oso segurua zirela. Argi dago, jabeak ez zirela isoten ibiltzen, errotariak baizik, eta hortik sortzen ziren alokairuko kontratu pila bat. Ez ahaztu errotan guruko batzeren historia ikertzea, erroten pista asko gordetzen ditu eta honekin bekotzen dut. Eskerrik asko. Arratsaldeon, Josin Azkue naiz, herri txiki bateko, elkarte txiki baten ordezkari momentu honetan. Zizurkilua naiz, eta Hernandorena kultur elkartea daukaguan. Zizurkilen bueltan, 10 kilometro bueltan, kultur kutsu txiki bat daukan edozein gauzai, edozein heltzen diogu. Kasortan errotan kontua izan zen. Guk betidan genuen asmoa, Zizurkilen oin kontatuko ditut, hasiko naiz bestela, eta hobetu nahi izango da. Zizurkil bereziki 5 erreka berez dauzka, nagusiki 5, eta horietan 5 errota izan ditugu. 5 horiei baitikan goraka jota. 5 errota horiek, bat izango nuke Atxulondokoa. Atxulondo bakarrikan, honek bakarrikan eskatuko luke tesi doktoral oso bat. Atxulondo da sekulako burdinola, sekulakoa, eta garrantzi ikaragarri izan zuna, gaur egun mendian galduta dagoena, mendian, errekanan, baina garai batian, okendotarrak eta hor bueltak ebilizienak, eta herrikoa zen, gero alokatzen juntzen, eta bukatu zuen baita ere errota bezala. Gaur egun, Atxulondo, gaur egun, beste norbaitek esaten zuen bezala, sasipeko ahanzturan gordetzen nahi da dena, ez da, hori. Bigarrengo errota bat izan dakoa, eraikin joan hor dago, Eloidi errota, baina barrutikan ez du ezerre gaur egun, errotatikan ez dago ezerre. Hirugarrengo errota bat izango genuke, Adunibar errota, hor ere ezer asko geratzen da, kanal bat o besterik ganez. Laugarren errota izango genuke, Alkainiz errota, eta hau gaur egun, oindikan arrimatu beste bat dago, baina gaur egun etxe pomposo egitako batian bihurtuta dago ez da. Zer ikustirik ez daukena gure idiosinkrasiarekin, de paso, baina bueno.
Eta bosgarren daukagu Akezkorrota. Akezkorrota hor zegoen. Akezkorrota ikusita gainontzekoen egoera oso egoera honien zegoen, oin kontatuko dut, baino martxan ez zegoen. Ezin zen martxan jarri, falta zitzaion ITV bat zehatzeaz, ondo pasatzea. Eta gu beti haiginen, inbiardeu, martxan jarri biardeu, animatu beritxu jendia, talde bat sortu berdeu hortarako, eta ara non, Alex Rosetario koritxu zitzaion erroten, Gipuzkoako erroten egun antolatzea. Eta, koño, hauxe, okera politxa gurezat, ontsi bierdeu hori. Eta lehin genuen. Gero Alex Rotetaren dinamika ontan, por cierto, nire ikasle izan dagoa, Alex Roteta. Jara da, hoi hartzunen. Dinamika ontan sartu ginen, eta oso proiektu politxa, beratxe, geratu zitzaigun. Mira, Akezkorrota hau lehenengo datoa dauzkaguna 1585 dira. Ditugun, lehen dikan etorriko zen, herri ondasuna zen, udalaren errota bat zen, beste gehi hori bazien zizurkilen, Akainizko adibidez errotaren udalarena zen. Urtetan zehar dato dokumento pila daude, Akezkorrotari buruz. Bat aipatuko dut, bitxia delako benetan, 1675ean, ara non errotaria udaletxera etorri zen esanaz, errota zeadola, sorginduta zegoela, habia duendez, errotan, sorginduta zegoela, eta handa dioz alde intzula handikan, eta gehiago zela bultatuko. Ez bera, eta beste inorrez, ez zeon errotaririk bultatu zenik area. Orduan behar izan zen, apaizak, jun behar izan zuen, noski apaizak kobratuz, juntzen zera, errotara, eta zehatu intzen, bere zeremonia intzun, ez zaititza hortzen nola, ez zaitza jolakotan zeana, oida, itintzena, eta orduan handikan aurreaia, martxan jarri zen errota berriro. Eta errota horrek, funtzionatu du, beti udal jabego bezala, herriko zizurgilgo errotak, ez dakik denak zeur asko ez, baina mordoska bai, eta bentak udalaren ziren, udalak jango baldimazun orduan, ondasuna izango baldimazun, lortuko baldimazun dirua edo ondarea zen hortikan. Gertatzen da, 1800en bueltan, konbentzio gerrak etorri ziren, Gipuzkoara. Eta konbentzio gerra hortan, tropa frantsesak Gipuzkoako herriak okupatzeaz gain, Gipuzkoako herriengan jarri zituzten gastuak. Hau da, Gipuzkoako herriei ordainarazi egin zizkien gerrako gastuak. Noski, ze gertatu zen, zizurkileak beste herri asko bezala, ez zeukan, nola ordaindu gastu hori, eta orduan beste erremedio etzun izan, bere ondarea saldu. Eta sekulako deskalabra sortu zen, oso urte gutxitan, zizurkile saldu behar izan zituen bere errotak, saldu behar izan zituen bentak, basoak, eta ez da izan badauzari. Eta etxeak, zituenak. Total gertatu zen, gaurrengo egera da, orain arte, herriak, herri ondare oso gutxi izan duela. Kaso honetan, Arizmendi familiak erosi zuen, almoneda baten, subasta bat intzen, eta zeak Jose Manuel Arizmendik erosi zuen. Arizmendi familia izan da, zaten den, 1810ean errota enkantean erosi zuena, eta gaur egun oraindikan Arizmendi familiak jarraitu du jabe izaten, errota horrena. 1933 arte gutxi hora bera irindu zen hor, Artoa eta Garia. Artoa jateko,
eta animalintzako, eta garia neurri handi batian izaten zen, kasu honetan ez jabegoa beraien zela, baina zizurkilugo beste errota batzutan, da dokumenta askotan ikusi dena, da ordainketak egiteko. Zerak, maiztarra zienez, jaunak eskatzen zuten ordainketa garitan izatea, eta ez hartotan, ez zuten onartzen hartua. 1973 arte lan egin zuen, naiz gero beste 12-15 bat urtetan aldian behin lan itezun, baina gehiago etxeako eta horrela. Hau berroa da, ezautuko zuen batzuk, Pello Errota bertsolaria da. Pello Errotan errota, akezko errotatik, astea zuen, baina akezko errotatik oso gertu zegoen. Dago, zegoen, erori zen. Eta etortzen omen zen, akezko errotara, harriak pikatzea. Oso ona omen zen lan hortan, harria pikatzen. Badakizue, harria aldian behin, pikatu inbiar dara, ez da. Lehenera ipatu duzue, Antxona Agirre Sorrondo, honek ere buelta intzun, ontan, 83an, horribili zen. Eta familiak, Arizmendi familiak, zaindu indu pila bat erroto. Osea, etengabe gainean egon da, egurra berritu, dana txukundu, dana zeatu, baina martxan ezin jarri. Martxan ezin jarri, punto aula zeukan, azpialde hortan, uraren sistema hori etzebilen ondo. Biturtuki dauzka, biturtuki, bi harri pare, biturtuki behian, eta gero beste bat, txiki bat, argindarrantzat, azken urteetan erabili zuena. Baina bereziki biturtuki eta bi harri pare. Banaketa klasikoa, leku guztitan egiten dena, edo gehienetan egiten dena, hartuaren zat bata, garien zat bestea. Eta beko egur festa hori, eta hori denak, eta nahiko ataskatua, puskatuta gauza batzuk. Eta hor, lehen estaten nuen ITV hori hor sartu ginen. Hor sartu ginen, aprobetxatuz nioen bezala Gipuzkoako erroten eguna. Hor sartu ginen taldetxo bat, egin genuen alako mismaz bezala betako jabeekin, bestako jabeek azkenian animatu ziren, hortara. Eta udaletxearen zeakin, konplizitatearekin, laguntza baino gehiok, konplizitatea izan da. Ze problema genuen hemen? Problema ondina da, errota bizitza da, etxe bizitza da. Hau da, ez da, eraikin bat aparte dagoenan, beste etxetikan aparte, egin zen, sortu zen, eraikin hori sortu zen etxe bizitza bezala. Orduan, edozein interbentzio egiten genuela, edozein gauza egiten genuela hor, da etxean sartzea. Eta zuek errota bat bisitatzea, zoazten nian, zoazte errota ikustea. Kaso honetan, jumerezue, etxe baten barrura jun, eta bere salan, ulertzeko, dauzka errotarriak. Eta orduan, horrek familia etzun animatzen hasieran, animatzen zehontara, movimentu ontara, baina azkenean onartu zuten eta gero segulako poza izan dute, ez da, ondori ikusita. Bueno, figura bat aipatu behar du, nahitan nahi ez, eta da, Aramako errotakoa, Ibarez errota, aitzasemeak, entzun genuen, Zaldibin, errotaren bat berritzen, laguntzen oaiziela, beraren gara junginen, zeren lantalde honetan, esan duten lantalde multidisciplinar honetan, gu geunden, udaletxea, bueno, gu, udaletxean laguntzaekin, familiaren baita ere, eta baita ere, ahaztu zait, zeakoa genuen, bagen itxun pare bat baita ere Arantzadiko kide dienak, hemen daudenak, Javit Castro eta Joseba Alonso. Eta fin, hoiekin guztiekin juginen bisitatzea errota hau, Aramako errota. Esplikatu genien, bagen duela errota bat oso politia, zizurkilen, eta berritu martxan jarri nahi genukeela. Ea etorriko ziren ikustea zikira errota. Etorri ziren, da izugarri gustatu zitzain errota, ze politia ze ondo don, fin ikuste eta martxan jarri daitekela. Eta bueno, hor leheno esaten genuen auzolana, historia hori, pizkat dinamika hortan,
beraien gidaritzapean noski, lortu zen, errota martxan jartzea. Erroten egunerako lan bat egin genuen, hori guri zegokion gehien bat, eta zen herriko 3 ikastetxetik pasa, ikasleekin bildu, irakasleekin bildu, eta esplikatu, kontatu, errota bat zer zen, nola funtzionatu zuen, ze ikusiko zuen, zergatikan ze garrantzi zuen, energiaren trataeran, energiaren inguruan arloaren, hainbeste lan egiten da eskoletan gaur egun, ze garrantzi zeukan errota batek, izan zuen errota batek, gaur daño, gure kulturan. Animazio batu ez ere antolatu genuen, zehatu genuen, prestatu genuen, eta hoiekin iritsi zen zitzurgiro errota eguna, junden urtean, maiatzaren 7an, ingenuen, ikaragarra izan zen, zeren, herri guztia etorri zen, desfilatu zuen, ez da gizemat txanda izan genitxun, etengabe, ordenatuz, batzuk goian, besti behian, batzuk ez da gizer egiten, eta horrela, pasa genuen, arrakasta ikaragarra izan zuen, zea honek, egun honek. Eta, bueno, oso pozik gatu geha, prozesu honekin, eta problema da, eta orain zer, errota martxan dago, errota zoragarria da, oso politia martxan dago. Orain zer, aurten behintzat deskanso. Ez guk, familiak. Gogoratzizue berriro, errota etxe bizitan barruan dagoela. Orduan asko kostazitzaigun joan den urtean pauso hori eman zezaten. Eta aurtengoz, esan dugu, aurtengoz ez dio, zer esango, datorren urtea jatuko berriro, eta ea berriro konbentzitzen ditugun martxan jartzea. Nik uste, bigarreko errexego izango da, lehendabizikoa baino, lehendabizikoa espero zuten sekulako distorsioa izango suertatu gelitzaiekela beraiei, eta azkenian, esaten nuen bezala, benetan pozik gatu dira ez, oso pozik. Bukatzeko, 2 minutuko bideo txiki bat daukagu, berai martxan jarri behar dute. Hemeretzigarren mendean, zizurkilek Frantziak ezarritako zergak ordaintzeko, Akezko Errota herri ondarea enkantera saldu zion Arizmendi familiari. Eraikina errota izateko diseinatu zen, eta oraindik bere horretan mantentzen du jatorrizko egitura, berriztatze handiak izan dituen arren. 1973an utzi zituen errotak industrialanak, eta barruan egindako erreformari esker bertan mantentzen ditu makinak, balantza zaharrak eta jatorrizko pisu bilduma.
Bai. Bueno, berriro ere eskerrak eman dizkiet banan-banan, Maitane, Carmen, Margi, Tomas eta Josin. Benetan oso ekarpen politak izan dira, esperientzia oso aberasgarriak, eta nik usten dut Gipuzkoako erroten egitasmo honi nolabait zentzua ematen diola eta borobildu egiten dula. Berez erroten egun honek daukan asmoa, ez? Eta orduan zentzu hortan eskarrik asko eta baita ere zorionak egin dezuen lanagatik, ze oso esperientzia ezberdinak izan dira, denak aberasgarriak eta gainera lurralde mailan, Gipuzkoa mailan, eskualde eta ibai arro ezberdinetatik etorri zate eta nik uste dut hori oso interesgarria dela. Orduan, bueno, orain da zuen garaia, lasai galdetu, nire zuen zalantza edo zerbait jakina baldin bazue, erantzuteko daude. Zait baten bat animatzen den. Euskeraz edo gazteleraz, bai, si os animáis a hacer alguna pregunta. ¿Ves? Nik botatzeko. Bai, Margi, igandean daukazue ekitaldia, ez da? Igandean daukazue erroten eguneko ekitaldia. Bai, ekitaldia baina, bueno, irikita egongo da, larun bat eta igandean, hor ikusi dugun bezala, bisitak eskaini dira euskeraz eta gaztelaniaz ordu desberdinetan, eta han Jose egongo da, eta, bueno, bizkat errota erakusten, da, bueno, handagoena bestetan bezala. Oso ondo. Bat animatzen da, ez? Josin, eta indezun galdera, eta orain zer, zaila da erantzuna, ez da? Bai, gure kasuan zaila da, zeren familiak, claro, erpin asko dozko honek, da jabeen osasuna, ez dute urte errexe izan, COVID-ekin da historiakin, eta ez du zehatu nahi, ez du gehiegi gainean egon nahi, oso harreman hono dukago, oso beraiek, mira, oso poza hundi hartu genuen, zeren beraiek esan zuten lehenengo aldia zela, norbaitek zerbait agintzen ziela, eta gainera betetzen zuela, eta gainera uste baino, edo agindu baino, hobeto bete genuela, sortan pozik gatu ginen. Olakotan badak izan gertatzen den, askotan etortzen da ez dakin hor da, bai, agintzen da, hau ingo deu, ez dakiz zer, lasai, etorriko da, baina gero familiaren gangeatzen da ez. Eta familia honek zukura ilusio ekidu bere errota, eta dauka, bere errota ikustekoa da, nola dagoen, ze itxura daukan, zezea daukan, da momentu honetan dago, perfecto, baina laneako ez. Berriro azpimarratu nahi dut Ibarez errotakoen egin zuten lana, eta bueno, galdera ez hori, baina aprobetxatu nahi dut, aipatzeko ire lana. Adez, nik uste, errotak gintzan egin deken ire iraultza txiki hau, hemen zeatea, ezeretik zertan bihurtu den hau. Lehenko egun badakik azpeitian izan ginen, da nire berdina, azkoitian ere bai, eta gauza batzuk, movimendu bat sortu duk, benetan eskertzekoa dana ez. Behondeik ela ez. Eskerrik asko. Tomas, bihargoizian oinatin badago bisita gidatua bertako artxibo orokorrera. Ze espero ez du bisita hortatik, zuk oso ondo ezautzezu gainera, baina zuek adituak zaudetenaz aparte, herritar xumeak egungo gera, ze espero ez du bisita hortatik? Bueno, bi gauza ikusiko dira, aldatik dokumentu zar batzuk adibide moduan egon diezen, zemotakoa dauzen, adibidez oinatindako errota bat porzienero esaten dana, dia jabiak izan berrian persona o entidade konkretu batzu auzotarren da zan, eta lau mende eta piku funtzionoten da, o funtzionoen jago erala, gero ja salduin zan, erroteta bat ere saldu eben, gaina, por cierto,
Gero dauz, adibidez beste dokumento bat azaltzen denan, kordobez bat saltzen oinatiko errota bat. Topogenia ez dira bat, dauzela da. Kuriosua da eta bere historia oso polita da. Gero Ramonek esan dut dauzela David martxanan beste departamentu bat dokumento zarrak beraikeretan dabizenak eta dako plano batzuk eta alako batzuk erakusteko. Eta ez dakitzak itxo atrako dauen. Baina dokumento zarretan gauzak oso kuriosuak ze errenta mota erabiltzen zian. Adibidez, Javia, errota bakarra eukizko normalian errenta izatenan uruna, astero, amostien behin, normalmente astero, enbeste kilo, asteko ogia iteko. Baina Javia izan ezkeo potento bat errota pila daukana, arek zen bihar urunik, izatik uruna galdu iten da. Eta horren arek izaten zaila, o dirua dukadotan, o alia. Alia gero behak, o gorde, o negozio egiten eben geho ja, aliakin ja saltzeko. Eta gero, kuriosidea, gabonetako errenta berezisa, ez? Otxerria, kapoiako oso ugari esan. Beste gauzat ikusten dena adibidez da Garixa ez barkatu, hartua noiz eleuzan hona, zetik hemen lehen hartatxikina mijo, hori ezauna zen hemen, baina hemen dokumentotan agerketan daia bereizten hartatxikina o ondixa, obie batera, erdixa eta erdixa, hori 1600 inguru. Aileuzan inguru, geixau, bergara, patxi larraina eta dauen liburua, harrek bilida geixau hori esterketan, baina hori dauz, igual alako muestra bat bizta nengo da. Ez que, hainbeste dokumento dauz, errotan buruz bakarrik. Lehen zonten moduan, medizia 4 urtetik behin, iten eben alokario kontratu hor, oinatine engo zituan 35 berrogei errota, kontuan eta dana ez da gorretuko, baina pila bat dauz. Erroten eguna egitasmo hau nahiko berria da, hasi berria. Pasain urtean izan zen lehenengo edizioa, aurten bigarrena eta pixkanaka, herri, errota gauzak nik uste deskubritzen goazela. Zuk Josin esan duzu, zizurkilko errota, kezko errota hortzegola bagenekin, herritarrek behaiek bazekiten zertzegon hor, baina zuek egin dago lana eta gaina lanak nik usten dut elkarlanean egiten den gauza horiek balorea handiago daukatela. Beste errotariekin egindako lana, Javi eta Josebakin egindako lana, bertako elkartea, errotaria, bertako etxekoak nik uste horrek izugarrizko balorea daukala. Eta zentzu hortan, eta aurten nik banekin, Carmen, Maitane, bereziki, eta nik aitot hau nire debilidade bada, niretzako errotarik politena, zuena dau hemen bakarrik esango dut, Lasturko errota niretzako zoragarria da, baina lehen esan bezala gauza deskubritzen juna ez, eta aurten izan dut aukera lehenengo aldiz, nik hau azpigitura bezala ezagutzen hon, tarteka Lasturra berta errotaria ezagutzen dut, errotan inguruko historia pixkat ezagutzen dut, baina aurten egin duten deskubrimentua da errotan inguruko bizitza eta elkarteak eta beraiek eta arratsalde hartan pasan momentua zuekin egia esan zoragarria izan zen eta niretzako nolabait ondareak balio horri dauka. Ondarea ez bada guztion artean egindako gauza bat nik uste ez daukala inongo zentzurik eta Lasturren aurten deskubritu dutena hori da. Hor dagoela elkarte bat, auzo bat biziri dagona eta lan pila bat egitea zuela eta horregatik zorionak egiten, benementan. Ez dakit beste galderarik edo zuen eta bestela hortan utziko dugu. Bueno, eskerrik asko denoi. Nik bakarrikan galderatxo badaukat,
Komentatu duzu Joxin, joan den urtean, egitasmo honen inguruan, lortu zenuten martxan jartzia zuen errota hori, eta jakin nahiko nuke, aurten Gipuzkoan lortu den beste baliabideren bat edo martxan jartzia aprobetxatuz bigarren edizio dela. Hain emaitza honekin, egia esan, ez dut Nikola buruan, oso emaitza honak lortu zituzten. Martxan jartzea, baina eskez martxan jartzea, gero berak esan duen bezala. Ikastetxetan egin zuten lana hori herrian zabaltzeko udala berak ere, esan dezun konplizia horrek ere izugarrizko garrantzi izan zuen, eta egun hortan, maiatzan 7an hor bildu zen jendetza, eskenian bertan nintzen, eta izugarria zen ura ikustea. Horrelako emaitzarik, nik uste dut zaila izango da errepikatzea. Badaude beste kasu batzuk, eta nahiko nabarmena, eta niri atentzioa ditzen dena, adibidez Oiartzunen ibilaldi bat egingo dugu datorren igandean, 4 errota lotuko ditugu oinez, 12 kilometro izango dira, eta errota horietako bat egonda urte askotan geldirik eta abandonaturik. Eta pasaden urtean, mutil gazte bat, ni bezain gaztea, sartu da, etxea errota erosi du eta martxan jartzeko asmoa duka. Eta lortuko dut ziur naiz ezagutzen dut, buru gogorra da, oso langilea da, eta lortu ingo du. Eta urten parte hartuko du, ez dago martxan, ez da beraiek lortu zuen emaitza, baina, lan asko dago errotorren inguruan, baina daukan ilusioa izugarria da, eta ziur naiz datorren urtean parte hartuko dula berriz eta martxan egongo dela. Eta, bueno, egia esan, urte askotan errotak egon dira, berak esan duen bezala, pixkat aparte, isilian, ezkutuan, errotariari etortzen zen kanpotik baten bat, gauza asko esan egingo ziala, baina gero kontuatzen zian, pertsona hori atetik atera eta gero bakarrik gelditzen ziala. Eta hori sufritu du, eta oso gogorra izan da. Orduan, besterik ez bada, nik uste errotan egun honek ematen duela pixka bat, nolabaiteko babes bat, errotariei baita ere, ikusteko ez daudela bakarrik, ez? Eta denen artean gauzak egiten diela. Nik uste honek lortu duen, ekimen honek, ibultzatu duken, dinamizatu duen ekimen honek lorpen handina izan da, errota hitza euskal kulturan, eguneroko kaleko euskal kulturan sartu indala. Nik errotak ezautzen ditun. Baina ez zitzaidan sekula korritu esan ditu hori garrantzi ematea, hori izatea, hori aurra eta berdeu, moituin berdeu, martxan jarri berdeu, ez zitzaidan gorritzen. Eta nik bezala konturatzen ez, beste herritan ere gauza bera gertatu da. Errota gortzeu den, eta behar bada ez deu lortuko ez dakiz errota martxan ez zegoena martxan jartzea, baina dagoen horri balore ematea, balorean jartzea. Eta bai jendeak balorean jartzea, eta bai izaten egera, beraiek ere baloratua sentitzea. Zer jendeak galdetu egiten die, errota, eta martxan da, eta ez dut, norbait bagean sensazio horrekin. Nik uste hori oso importantea. Errota hitza gure dinamika honetan, gure kultur dinamikan sartu den hitz berri bada, nahiz errota zarrak izan. Iriatik. Hor kulturan, gu eskolan beti ikasi dugu, lehenengo revoluzio industriala, izan zela, lurrunezko, vaporezko makinak, gero elektriziadia eta gero elektronika eta hori danak. Eta hori da, inglesak kontariak eurek jarri belako martxan, eta lehenengoa. Baina haren aurretik dau, energia hidraulikoa eta aplikazio garrantzitsunak izan zian, oliak eta errotak. Kantidad aldetik asko gehiago errotak, eta olia ziren, potentzia asko bia zelako. Baina horrek izan zian lehenengo industrializazioa, ordu arte, dana zian astrolanak. Eta ez hori bakarrik, eta da, sistema teknologiko bat, oso simplea, ikeragarri eraginkorra, eta horren ona da, 800.000 urtetan ez da aldatu. Nik ez dakit bigarren kasua badagoen, sistema teknologiko bat, 800.000 urtetan aldatu ez dena, edo aldatu beharrik izan ez duena.
Hau da, kasua da, errotana. Errotak, oindala, 8 urteko errotak, gorko errotak, funtsian gauz barbera da. Gauza simplea, baina eraginkorra, ikeragarria da. Mekanismo ona ikia oso zaila da. Mekanismo komplikau bat ikia, dago bat uzarei inventos de tebo. Alako inventu egitea oso horrezea dira, baina ironitien dago ordu pare bat, asko gutata. Eta hori da, aldeibiarean mekanismo azpiegitura hainbeste ez urtetan funtsian berdina izanik ere, gero garaian eta Gipuzkoako leku ezberdinetan emaitza asko ezberdinak lortzeko egin dira, eraldatu dira ez. Eta Soraluze Ibar inguruotan armagintzarako erabili ziren errotak. Atzo bertan Azkoitian komentatzen genuen. Azkoitian izan zen tradizioa alpargatak egiteko, alpargata zoluak zian jutezkoak, eta hori produzitzeko errotak erabiltzen ziren, eta errotak eraldatu ziren como molinos alpargateros. Orduan, Gipuzkoa mailan dago batzuk badakite, beste batzuk ez, baina oso aztarna zabala eta sakona da historian zehar eta lurraldean zehar, nik ez dut ezagutzen beste, ez dakit, ondarerik hain zabaldua dagonik eta hainbesteko nolabait sakonera daunik Gipuzkoako gizartean, eta egia da urte askotatik ona gauzak asko aldatu direla, baina gauza asko esplikatzeko baliagarria den ondare elementua dela usten dut. Carmen, galdera bintzen? Bai, de hecho, aurtengo edizioan saiatu gera baita ere pixkat horri erantzun ematen, ze guk, eta Antxonak Irresonodok gehien bat zentratu zen ibai errotatan, eta katalogatutako 700 ibaiak, errotak gehientsunak ibai errota dira. Itxasoko batzuk ere bazeuden, baino aurten eta museo batzuen, Oiasoko museoaren laguntzarekin, azalduko dugu nola, Burdinaroan aurkitu diran, badibez Azkoiti eta Azpeitiko Munaundin, hor aurkitu dira eskuzko errotak. Eta hitz egiten ega, oan dela, 2005 urteko garaiez. Eta dira, eskuzko errotak, ehotzeko, alea ehotzeko erabiltzen zianak. Orduan, eskuzko errotak hor egon dira, aspalditik. Eta hori ere azaldu behar da, eta hori ulertu behar da baita ere. Eta gero poliki, gehien bat, edo animalien indarraz, edo pertsonen egiarren indarraz erabiltzen zian errotak, gero 13. mendean sartu zanean uran nolabeteko iraultza hori, mekanizatu intzian, eta errotak produzio makinak edo industriak bilakatu ziren, ez da? Baina errotan bilakaera edo rekorrido historia aspaldikoa da Burdinarotik edo aurrekotik, bai. Eta ez, bai. Eta ez elikadurarako bakarrik, adibidez, Oiartzunen Arditurriko minatan, mea ehotzeko aurkitu da aztarnak eskuzko erromadarren garaiko eskuzko errotak. Orduan oso aberatsa da, gauza askotarako erabili da errotak, eta gauza asko esplikatze dituzte, baina hor daude, eta inberda nola baitenen artean, irudikatu modu batera eta aukera eman jendeari pixka bat ulertzeko eta ezagutzeko, ez? Eta hau da aukera bat, eta animatu jendeari parte hartzera, Beasaingo igartzako igartza.eusen daukazue egitasmoa, bihar badago oinatin bisita gidatua museo artxibo historikora, baina larun batean badaude ekintza ugari leku ezberdinetan eta bereziki igandean, 14an, hor egun nagusian, eta hurrengo astean ere bai, Soraluzen badaude baita ere bi bisita gidatu, orduan animatu jendeari ikusi ze aukerak dauden eta animo eta gozatu ondareaz.
Eskerrik asko, mila esker denoi.